Hasiera eman aurreko zinta bost ekitaldi horretako guztia presa daukagula, Laboral Kutxako irteera hartuaren azpiletan. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, aurrera txaloak txirrindulari guztientzat hortxe. Durango emakumeen saria Laboral Kutxa lasterketaren irteera. Hortxe txirrindulari guztiei la salida de Durango, emakumeen saria Laboral Kutxa. El aplauso para todas las corredoras, 130 kilómetros de recorrido. Honen bestean, guztia martxan, mila esker arratsaldean etxe, ezkurrikoan gurekin. Hartman, sprint berezien sailkapeneko irabazlea, saria, suministros mugarrak eskainitakoa, Einaut Balierren eskutik, sprint berezietan irabazle, vencedora de los sprints especiales, Elena Hartman. Aurrera egingo dugu eta lehendabiziko euskaldunari dagokion saria banatu behar dugu. Laboral Kutxak babestutako saria gurekin, Aiala Oioz eta Ane Moia ditugu saria banatzeko. Eta lehendabiziko euskalduna, Laboral Kutxa Euskadi Fundazioa taldeko Usoa Ostolaza. Hortxe txaloak Usoa Ostolazarentzat. Lehendabiziko euskaldunaren sari hori, Aiala Oioz eta Ane Moia Laboral Kutxaren izenea. Lehendabiziko euskaldunaren saria eta Durangaldeko bizikleta eskolako gaztetxoak ere inguruan dituela. Usoa Ostolaza, txalo bero bat! Kategoria sub-23, 23 urte zazpiko lehendabiziko txirrindulariari dei egin behar diogu horretarako Kafes Dromedario eskainitako saria mamen bake gurekin. Eta 23 urte zazpiko lehendabiziko txirrindularia, primera sub-23, Isabela Holgram. Hortxe, kanadiarra, Lidl Trek taldeko ziklista kanadiarra Isabela Holgram, gaurko irabazlea 23 urte zazpikoetan ere lehendabiziko postuan, Kafes Dromedario eskainitako saria, 23 urte zazpiko lehena Isabela Holgram, txalo bat! Aurrera egingo dugu, mendiko saria banatuko dugu segidan. Vamos a entregar el premio a la primera clasificada en la clasificación de la montaña. Smurfit Westrockek eskainitako saria, gurekin Iker Txertui, Durangoko udaleko kirol zinegotzia, eta mendiko sarian irabazle Isabela Holgram. Ahí está ese premio de la clasificación de la montaña para Isabela Holgram, el premio Smurfit Westrock, que recibe de manos de Iker Txertui, concejal de deportes del Ayuntamiento de Durango. El aplauso para Isabela Holgram. Seguirán talderik onenari banatuko diogu saria. Vamos a entregar el premio al mejor equipo. Durangoko udalak eskainitako saria eta Durangoko udaleko zinegotziek emango duten saria. Talderik onena
FDJ Suez, mejor equipo, el conjunto francés FDJ Suez. Hortxe ditugu, FDJ taldeko txirrindulariak eta Durangoko udaleko zinegotzien eskutik jasoko duten saria. Hortxe ditugu, FDJ taldeko ordezkariak, gaurkoan talderik onena Durangoko udalaren eskutik, Durangaldeko bizikleta eskolako gaztetxoak ere hortxe dituztela. El premio del Ayuntamiento de Durango para el mejor equipo FDJ Suez. El cercao, Todo Dios pasando por delante. Eta segidan gaurko probako Durango emakumeen saria laboral kutxa proba honetako podiuma osatu behar dugu eta horretarako hirugarren sailkatuari dei egin behar diogu. Vamos a llamar la tercera clasificada para recibir el premio Cafés Dromedario de manos de Mamen Baqué. Tercera clasificada en la prueba de hoy, gaurko hirugarren sailkatua Talita de Jong. Iaz bezalaxe aurten ere hirugarren postuan Human Power Health taldeko ziklista herberetarra. Eta hortxe Mamen Bakeren eskutik hirugarren sailkatua Talita de Jong. Segidan, bigarren sailkatuari dei egin behar diogu Durangoko udalak eskainitako saria, Mireia Elkoro Iribe Durangoko alkateak emango duen saria, bigarren sailkatua, segunda klasifikada, Evita Muzic! Kaso honetan iaz bezalaxe ere aurten bigarren postua FDJ Suez taldeko ziklista frantziarrarentzat. Ahí está el segundo puesto para Evita Muzic, que recibe el premio de manos de la alcaldesa de Durango, Mireia Elkoro Iribe. Eta orain bai, gaurkoan onena izan den txirrindulariari, indartsuena izan den txirrindulariari dei egin behar diogu, azken igoeran indartsuena izan da, berarentzat izango da Laboral Kutxa saria, Álvaro Parrok eskainitako saria. Eta gaurkoan, Durango emakumeen saria Laboral Kutxa honetan, indartsuena, irabazlea onena, la campeona, Isabela Holgren! Hortxe, Lidl Trek taldeko ziklista kanadiarra, 19 urte, etzi beteko ditu 20, eta Mireia Elkoro Iribe Durangoko udaleko alkatearen eskutik, txapeldunari dagokion txapela buruan, Álvaro Parroren eskutik, Lore Sorta eta Garaikurra ere bai, hortxe, Durango emakumeen sarian podiumean irabazle Isabela Holgren, Evita Muzic bigarren, Talita de Jong hirugarren.